Proiektu aitzindari hau tokian tokitik abierazten dugu eta ikastetxeekin batera elkarlanean robotika tailerrak ezartzeko. Izan ere, ekitatea, inklusioa eta STEAM bokazioak sustatzea lehentasuna izan behar da, administrazio publiko guztientzat. Hezkuntza inklusiboaren alde egiten dugu lan, genero ikuspegia ikaskuntza prozesuetan txertatzen duena, genero estereotipoak zalantzan jartzeko eta desegiteko, batez ere etorkizuneko ikasketetan haurrak aukeratzea mugatzen dutenak. Emakumeok gehiengoa gara, osasunaren eta ongizatearen esparruko lanbideetan, baina ordezkaritza txikia dugu zientzien, teknologien eta matematikaren arloetan eta eremu horietan daude lan aukera handienak. Horregatik, udalak martxan jarri du proiektu aitzindari hau, tailerretarako behar den material teknikoa eta ikastetxeko irakasleentzako prestakuntza eskainiz.